Jesukristo eta soldadu zarra. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Historio hau igual ez duzu ezagutzen. Mehen behar bada historio honetan esaten den zerbait bai. Zuetako askok entzuna izango duzue euskal hitz magikoak. Artxila, murtxila. Ha, eta onundik etortzen ote dira hitz hauek? Ba, adi entzun historio hau eta jakingo duzue. Ba, kontatzen da, garai batean, euskal noiz, Jesukristo eta Jon Doni Petri, Jon Doni Petri, San Pedro, Gipuzkoarrantza eta gainotzekoak, San Pedro. Baina Jon Doni Petri asko zez kategoria handiko amaten du, ezta? Ba, eta Jesukristokin joan da, ba, zer esanik ez. Ba, Jesukristo eta Jon Doni Petri Jerusalemera zikoazten. Garai batean gaur egun ezin baita, ze aidea bombardeatzen, eta, ba, kizu ez egertatzen. Ba, Jerusalemeko bidean zikoazten. Eta bidean ikusi zuten alako gizon zar bat, agure zar bat. Eta askatu zioten, bote zuen zerbaite bidean aurrera egiteko, txamponen bat, eta gizonak esan zien, ara, ni soldadu zar bat naiz, eta armadatik bota naute zarra naizelako eta nun baita ez dutalako zertarako balillo, eta bi txampon besterik ez didate eman. Bata, bidean, xautu dut, eta bakarra gelditzen zain, ne baduzu, ara, zuentzat hau. Eta oran Jesukristok esan zion, ongi da, mila esker. Ara, emango dizu zerbaitenik ere, zer nahiago duzu? Paradisua edo zako bat urre? Zuek zer aukeratuko zenukete? Paradisua, zako bat urre? Soldau zarra eta pobrea, zer eskatuko zuen? Nik, eta Jon Doni Petri, San Pedro, etorzitzea Jon Belarrira, eskazak, paradisua, eskazak, paradisua, hori gero ere izango jat. Nik, zako bat urre. Eta alaxe, Jesukristo, zako bat eman zion, eta esan zion. Ara, bertan dagoena, gastatzen duzunean, esan behar duzu, artxila murtxila, zakuan zar, eta raga, nahi duzuna, zakuan sartuko zaizu. Eta alaxe, joan ziren aurrera, Jesukristo eta Jon Doni Petri, Jerusalemeko bidean, segurazki ez dira hiatuko, Leister ez delako existituko, eta gauza hauek, hoi beste historia bada. Eta gizona, jarraitu zen bere zakuarekin, eta nun bidean, pasazen alko ostatu baten ondotik, eta aloko antxume usaina, ziona, hor labea etikatera berria ikusi zuen, eta gustorazko jango nuke hori, eta esan zuen, artxila murtxila, antxumea, zakuan zar, eta raga, antxe sartu zen, eta bapo jarrita gero, bidean aurrera, jarraitu zuen, eta garo, infernutik, ari zen ikusten deabrua, tipo hau, eta laxe, hartu zen deabrua alako batean, berarekin eraman nahian. Ni, hirekin joan, baizea, eta esan zen, artxila murtxila, zakuan zar, eta raka, hor sartu zen deabrua. Horban, zakuan dolotu, joan zen errementari lagun baten gana, eta errementaria, utzi zuen, zintzilikatuta, eta bata eta bestean artean sekulako jipoialdia mantzioten, deabruari, nekatu zirenean, zaku atera, deabrua ziztuan bueltatu zen, lago inpernura, eta gure soldau zarra jarritu zen bidea, arean, eta hau guztiai bezala eriotzeko ordua heldu zitzaion. Hiltzen, eta igo zen, zerura, tantxe, kas, atea deitu, eta agertzen da Jon Doni Petri. Eta, bai zeiteuko hemen, zen nahi duk? Bani, paradisua, orain ez duk nahiago alako zako urre bat, paradisua etxita dago, gamba! Muturrean itxuzion atea, eta soldau zarrak, joan ganaiz, kompetentziara, inpernura, ontzen, tantxe, jetxi, kas, deitu, eta alako
maratila olako liate, iriki zuen, deurak, eta ikusi zuenean, antxe soldadu zarra, itxi, etorri, ezin da sartu soldadu zarra, infernuan, ezin da sartu, eta, alaxe, soldadu zarra, esan, ez hemen, bueno, igo gonez berriro zerura, eta alaxe, kas, deitu eta John Donny Petri, hemenago berriro, bakik hemen, eta atzetik Jesukristo, heldu zen, ontasunaren errege, bera baino beagorik ez omen dagun ez zeruan ez infernuan ez mundu osoan, eta santzion, bai, sartu dadila, deaburuaren etxaia dena, paradisuan badaukalekua, eta alaxe, sartu zen, paradisuan, eta antxe, egongo da, zakoan atera, artxila murtxila gora, eta artxila murtxila bera.